gorteetako artistek eman zioten errenazimentuari hasiera. Artea, edertasunaren ikuspuntutik miatzen hasi baitziren. Artista horiek ondo zekiten latinez eta grezieraz, eta Aristotelesen eta Platonen obra ere ondo ezagutzen zuten. Artelanetan islatu zuten ezagutza hori. Errenazimentuaren edo berpizkundearen funtsezko printzipioa, antzinate klasikoko idealak berreskuratzea zen, baina bisortze horretan originaltasun bat emanik. Artea jarduera autonomo eta maila gorenekotzat jotzen zuten, jada erlijiotik bereizia eta humanismoaren ikuskera hartzen zuten. Espazioaren ikuskera berria agertu zen, ikusmen arauetan sustraitua. Proportzioa, simetria eta perspektiba. Horren adibide dugu, Vitruvioren gizona, Leonardo da Vinci egindako marrazkia. Artearen eta zientziaren arteko konbinaketaren adibidea da. Kronologiari dagokionez, 14. mendearen bigarren erditik, 16. mendera arte zabaldu zen, funtsean Italian, Leonardo da Vinci, Rafael eta Michelangelo Buonarrotiren obra gorenekin. Hona hemen errenazimentuko zenbait artelan.